Bueno, nire izena Asier Urruzuno Bermudez naiz eta izate Soreretakoa, Euskal Herrian dagoen herri batekoa naiz. Eta jada 14 urte etorri nitzala Arango bailarara. Bueno, egia da hemen urte guztiko lanean ikusita Pirineoetan gaudela, hemen Kataluniako iparraldean dagoen bailara bada. 33 herri dituen bailara txiki honetan ezaugarri interesgarrienak izaten dira turismori begira, bai udara eta neguko aktibitate guztiak. Orain dela 3 urte nire martxa benio horretan hasi nintzen, hosteleritza munduan, hotel bat, taberna bat, restaurante bat, erakargarriagoa izateko jendeari probetxuzko gauz bat ematea, honea etorri daitezela, hemengo gauzak disfrutatu ahal izateko. Hosteleritzatik aparte, nire bizimodua 14 urte hauetan, enfokatu dare bai mendiari begira eta mendigidari bezala hasi naiz, eta snowboardeko maisu ere egin naiz. Etorri nirekin nahi baldin baduzute, Bakeira inguru horretara, han dagoen estazioan parte hartzeko nire tabla eta guzti. Mother Ocean, take me for today. Mother Ocean, let me slide with you today. Iritsi geha, hemen gaude, Bakeira bereteko estazioan, Bilatik 14 kilometrota dagoen estazio batean gaude, eta egia esan, momentu honetan snowboarditeko aukera paregabea daukagu elurraz beteta dagoen estazio honetan. Egia esan, hemen etorri nintzen urtean, orain dela 14 urte, hor telesilla txiki batean, debutantes inguru horretan hasi ginen ikasten. Geroago maisu batzuen bitartez ikasi dugu gehiago, eta orain irakasle bezala hasi nintzen orain dela 5 urte lanean hemen estazioan. Bakeirako estazioa esaten duten bezala oso privilegiatua gea, egia esan negua garailean ipar vertientea duen estazio bada, elurra gainezka eukitzen dugu. Beti aurten askarregi etorri zaigu, baina egia esan oso elurte handia bota dizkigu eta urtarrila, otsaila inguru horietan elurraren xarma gehiago nabaitzen dara. Ikusten duzutenez, estazioa dago oso eharki, dena ondo zapalduta, nengo langileak dena listo, elurra nahiko eta gainezka daukagu. Eta berezkoa da honea etorri eta bai snowboardean disfrutatzea. Egia esan leku paregabea da eta hortza luze jarri zaizkigu, baina hemen Bilbon bertan ere badugu aukera, kiroltzaleok, mendizaleok, eski korrikazaleok izan ere Mendi Film Festival bihar bertan abiatuko baita, bada aukera, bada pelikula mordoa izugarrizko mailako, bagizue, mundu mailako pelikularik onena atozela, Reinhold Messner bera izango dugu bihar Euskaldunan, iluntzeko 7:00. Beraz, urrutira joaterik ez baduzue, eta hemen Bilbon bertan, bihar hasi eta hurrengo egunetan, baduzue aukera mendiaz, oro har mendiaz eta abenturaz gozatzeko.